Eguardion, berandu gabiltza, eta intentatuket lau pintzela da garrantzitsuenak erakusten zuei. Mikel Asanaiz, ondun bezala, Eutik Solutions enpresako sortzailetako bat. Gu ere informatika aholkularitza munduan ibiltzen geha. Guk bi teknologia garrantzitsu implantatzen ditugu gure bezeroetan. Bat da, prozesu bidezko kudeaketa. Guk enpresa sortu genunean, konturatu ginean, zeudela teknologia nahiko interesgarriak eta nahiko nobedosuak Euskal Herriko enpresa txiki eta ertainetara askotan ez zirenak ailegatzen. Bat, uste zuelako oso garestiak eta implantatzen oso zailak zirenak, eta bi, etzegolako sare komertzial bat hemen inguruan, beraiei teknologia hauek eskaintzen zizkietenak, eta ikusi genuen aukera bat genuela. Prozesu bidezko kudeaketa geopixka gehiago esplikatuko, baina batez ere da etengabeko hobekuntza bilatzen duena. Agian gure inguruko enpresetan, ohituta gaude, ISO 9001 bezalako agiriak ateratzen, 14001, eta askotan gertatzen dena da, horiek papelian gelditzen dira, eta benetan enpresak ez duela lan egiten, ez duela olako agiriak dazken abantailak erabiltzen. Guk bilatze deuna da, benetan baliabide informatiko batzukin, benetan enpresak lan egitea honela, ikustea nola egiten duen lana, nundaken hobetzia eta benetan hobetzia. Hori da teknologia bat, eta bigarrengoa esango nuke business intelligence deritzaiona. Hau agien ezagunago da, eta labur bilduaz da, enpresa guztietan datu pila bat ditugu, base datu ezberdinetan, eta gu nahi duguna da, datu horiek informazio bilakatu. Naztuaz eta indikadore garrantzitsuenak aterata. Guk organizazioa ulertzen dugu, ez era departamental batean, baizik eta departamentu danak elkarlanean eta informazio berdina erabiliaz eta ahalik eta era egokienean kudeatuaz. Horretik hemen ikusten dituzuen arlo, area, era desberdinak danak elkarlanean ulertzen ditugu. 3 puntu garrantzitsu ikusten ditugu enpresa danetan ikusi dugunak direla kudeaketako arloak. Bat, barne kudeaketa. Eta hemen sartuko genuke kudeaketa komertziala, kudeaketa administratiboa, pertsonen kudeaketa, kalitatezko kudeaketa. Enpresa bakoitzak bere enpresa nola funtzionatzen duen askotan ez dakalako denborik aztertzeko benetan nun dauden arazoa, nun hobetu daitezken. Ez dakalako azkenian, ez dakau denborik gure enpresa nola gestionatzeko ere. Hor, parte importante bat, informazioaren kudeaketa da. Informazioa boterea da, esaten da askotan, eta informazio hori kudeatu egin behar dugu. Era azkar eta homogeneo batean denak informazio berdina eduki behar dute. Erabaki egokiak hartzeko garaian. Askotan erabaki bat hartu behar dugunean ez daukago informazioa dana gure esku, eta hori aldatu egin behar da. Eta hirugarren arloa hirugarren ganako erlazioa da. Hirugarren hauek deitzen diogu guri bezeroei, hornitzaileei. Ja gaur egun mundu globalizatu baten gaude, eta bezeroak eta hornitzaileak edozein puntutan egon daitezke, eta bereekin daukagun erlazioa askoz hobea izan behar luke. Badaude soluzioa gaur egun hori hobetzeko errazten dutenak. Barne kudeaketaren barruan, esan duguna, kudeaketa egoki batek gastuak murrizten laguntzen digu, benetan ondo markatzen badugu nola lan egin, pertsona bakoitzari momentu eta eragokienean ailatuko baizaio informazioa. Eta honela denborak murrizten ditugulako. Kontrola handiagoa dugunez, akatzak murrizten ditugu baita ere. Lehen esan dizuet, bigarren arlo nagusia informazioaren kudeaketa dela. Gaur egun, enpresa bakoitzak informazio asko dauka, bere enpresaren barruan, askotan informazio hori ez da homogeneoa. Dokumentu bat, bertsio diferenteak eduki ditzazke adibidez, eta askotan ez dakik zein den bertsiorik egokiena. Hori, pixkat aldatu egin behar da, eta era homogeneo batean lana egin. Eta informazio hori eragoki batean zabaldu behar da. Ez luke gertatu behar, pertsona batek erabaki kaskar bat hartu duela, ez duelako informazio egokia eduki. Gaur egun badaude soluzioak hori hobetzen dutenak. Honela, akatzak ekiditen ditugu. Informazioen barruan, dokumentuen kudeaketa gaur egun garrantzia asko hartzen ari den arlo bada, eta guk dokumentuen kudeaketa hau, beste kudeaketa da, enpresaren gainontzeko prozesuen barnean kokatzen dugu. Ez dugu irla separatu bat bezala ikusten, baizik eta beste prozesuen barnean.
Hirugarren arloa, hirugarrenekiko erlazioa da. Esan dizuet, gaur egun, bezeroak eta hornitzaileekin dugun erlazioa asko hobetu behar dugula. Badaude erramintak hori hobetzen laguntzen digutenak. Nola? Bueno, ezagunak dira, ikusiko dituzue, bezeroen portala, zuek bezero bezala, edo zuek enpresa bezala, ukiko dituzue agian portala edanak, baina guk portala hauei garantzia handia eman nahi diegu. Guk bezeroak gure enpresaren barruan sartu nahi ditugu. Gure erabakiak beraiei segituan informatu, prozesuetan parte hartu, beraien ahalmena askoza handiagoa da gaur egun gure barne prozesuetan. Gertatu zeguna, eukidugun esperientziakin, gure bezeroak esan dizuen bezala txiki eta ertainak dira, horan askotan gertatzen da oso pertsona gutxiek gauza asko egin behar dituzte batera. Eta azkenian, danok denbora justua dakau eta ezin dugu ditugu arlo danak kontrolatu. Gaur egun badaude soluzioak non sistemak gure baliabideekin beraiek kontrolatuko dituzte zenbat arlo. Beraz, epemugak, alertak, dokumentuen baliabideak, dana sistemak kontrolatu dezake. Eta orduan guk benetan enkargatuko gea guk dakigunataz, hau da, gure produktua, gure zerbitzuak hobetu, bezeroekin hitz egin, bezeroei zerbitzuena eman, eta sistema enkargatuko da transversalak diren beste aktibidade batzuetaz. Gu gaina ikusten dugun bentaja handiena da, gaur egun ez direla ezagutza teknikoak eduki behar gauza edanak kudeatzeko. Programa batzukin, askotan aldaketan bat egin nahi badugu, zoze konfiguratu nahi badugu, gure hornitzaileari deitu behar dugu, hornitzailea gure enpresara etorriko da, analizi bat ingo digu, presupuesto bat ingo digu, eta denbora asko pasako da. Guk bilatzen duguna da, gu ez gehi informatikoak, gure enpresan, gu bilatzen duguna da, gure bezeroak autonomo izan daitezen, beraien sistemak kudeatzeko. Zer dizudan bezala, guk bi teknologia garrantzitsu ibiltzen ditugu, eta gaina beraietan sinisten dugu, eta horrenengoa prozesu bidezko kudeaketa da. BPM sigla hauek, Business Process Management deritzaiote inglesez, eta labur bildua zau ere, prozesu bidezko kudeaketa prozemendu zikliko bat dela esango genuke. Non, lehenengo pausua gure lan egiteko era definitzea da. Definitu dugun momentuan, lan egiteko hori era horrekin exekutatu egin behar dugu. Hau da pasoik garrantzitsuena. Enpresa askotan gelditzen da, definizioko arloan gelditzen dira. Hau da, ez dute benetan gero lan egiten esan duten bezala. Eta guk lan egiten badugu era honetara, monitorizazioa da, kontrola asko errazagoa da. Eta ikusiko dugu nun dazkaun gure akatz iturriak, nun hobetu dezakegun gure lan egiteko era, eta beraz, hobekuntza emango dugu. Eta prozesuak esan bezala programaziorik gabe sortzen dira. Hau da, enpresak gure bezeroak autonomo dira aldaketa hauek egiteko garaian. Eta komunikaziorako eta kolaboraziorako ingurumena bilakatzen dira. Hau da gure prozesu ziklikoa, non definitzen dugun, exekutatzen dugun, monitorizatzen dugun eta hobekuntza bat ematen den. Nola lortzen dugu? Guk azkenean produktu batzuk behar ditugu. Teknologia betako produktu batzuk behar ditugu. Guk aukeratu duguna Auraportal deritzaiona da. Eta esan genezake, forontan horratik gaude azkenean, Auraportal izango litzake teknologia bakarra gaur egun, eta ez uste bintzat nidakidan ez ala da, euskeraz dagoena. Hau da, multilingüe da edo hizkuntza ezberdinak ditu. Non guk filial bat badimadugu Txinan, produktua filial horrek txinoz ikusiko luke, baina hemengoak euskeraz ikusi dezake. Eta hori gutxiek, ikustugu bakarrak gerala. Jakin ezazuen, produktu hau Valentzian sortua da, baina ja multinazional bada. Bigarren arloa, eta guzti du komplementarioa dela horrekoak egin da, business intelligence deritzaiona. Non, esan dizudan bezala, datuak informazio bilakatzen ditugu. Azkenean, gertatzen den askotan da, hor ikusten duguna, non dago informazioa, datuetan galduta. Non daude datuak, datu baseetan galduta. Askotan, ez dakigu nundik, asko kostatzen zaigu informazio egoki bat bilatzea. Egun bat pasa genezake, esteleko kuadro bat iten adibidez. Eta guk uste dugu gaur egun badaudela erramintak nahiko ekonomikoak eta oso errezak erabiltzen, hori ekiditen dutenak. Kasu honetan, gure produktua, Tableau software deritzaiona da, produktu amerikar bada kasu honetan,
orain arte oso enfokatu egon da merkatu amerikanoan, eta Europara salto egin zuenean, guk analizi bat egin genuen ze produktu zeuden, eta ikusitzen gure filosofiakin bat datorna da, hau da, oso potentea da, baina gure bezeroak autonomo dira beraien kudeaketan. Eta orduan, ikusten duguna da berriz programazio hori gabe dela, eta bizkat gure filosofiakin bat di joana. Eta listo, ez? Eskerrik asko orduan ondartea aguantatzeagatik handa, eo zindu eukiezkero kontaktatu gurekin lasai. Eskerrik asko, Mikel.